Hau guztia, bi behiekin baino ezen hasi. Hobeto esan da, amets batekin. Hemen, denetik egiten ikasten duzu. Eta teknologia lagun ona den arren, esfortzua sekulakoa da. Ametslekun, erronkak etengabeak dira. Baina benetan, pasioa sentitzen dudan horretan lan egiteko sortea dut. Ingurune paregabe batean. Hori, hein handi batean lehenagotik lanbidean aritu direnei zor diet. Beraiek, bereziki emakumeek, gure lurra, gure familia zaindu dituztelako. Inoiz egon behar ez zuten itzalean. Eta ezinbesteko garrantzia izan dutelako gure gizartean. Eta horrela, ezagutu dadila, uste dut, egun lanbide honetan jarduten dugunon ardura ere badela.